Arratsaldeon beti bezala, hemen landare errugbi zelaian, landaretoki errugbi zelaian aritzen gatzaizkizuenean, arratsaldeon eman behar, legeak hola agintzen baitu, eta laizterako da norgehiagoka, gaur 13. jardunaldiko norgehiagoka, pixkanaka aipatuko dizkizue, gorantxe bertan eman dio hasiera gaurko partidari, Hernani Errugbi Klub elkartea eta Pasek Belenosen artekoa. Raposo da epailea, Raposok eman du agindua partidua hastedin eta orain defentsa lanetan Belenos zangoz izugarrizko metro piloa gorantzako ostika eman ondoren, baina nartzelosi bikoin hartu du eta orain kontraerasoa antolatzeko naiz eta momentuz Belenosek hartu baloia eta 22 metroko lerroan beti ere kanpotarren zelaian. Orain Armailen inguruan zijoan jokaldia, talka handi xamarra gertatu da, baina azkenean ikusten duzuen bezala Hernani jabetu da baloiaz eta defentsa kostika da gorantzkoa bai, baina zelai erditik orain ekingo zioten jokaldiari Belenosikoek, baina azkenean zelai erdian, hortxe nunbait, izango da uztartze bildua. Beraz, partida hasi zenetik, minutu eta 20 segundo. Hala adierazten digu zelaiko markagailuak.
Bon, aire pixka bat bada, haizea esango genuke, airea beti dagolako, hortik hartzen dugu oxigenoa. Haize pixka bat bada, ez dakit banderatxo begiratu beharko diogu, nondik jotzen duen, errekaldetik eta pixka bat herrialdetik dator haizea, Hernani erasoan, fase berri bati ekin dute, uztartze ireki irabazi ondoren, Mikel Perezek jarri dio baloia Xabi Garmendiari esan behar dizuegu. Bueno, joko zigor kolpea, agieterazi du Raposo epaileak eta hagen aurrez aurre denez, naiz eta, ez dakit, 40 metrora edo izan, Anar Zelosegik aukera izango du, hagen artean pasarazteko baloia. Hasien atzeizu esaten, 15 hori dagokionez. Xabi Garmendia berriro zelaian dela, 4 partidako zigorra gainditu ondoren, Donostian ikusi genuen joan den jardunaldian, han zebilela laguntzen, eta gaur ja hasieratik dugu Garmendia. Ea zer egiten duen Anar Zelosegi jaurtiketa horretan, zigor kolpearen ondoko jaurtiketan, eta ongi bideratu du, eta hastapeneko 3 puntuak Hernanirentzat. Hirugarren minutuan, beraz, markagailuan 3 eta huts, zigor kolpe gauzatu ondoren, Anar Zelosegik. Esan bezala izango dugu aukera ugari gauzak komentatzeko, batez ere nola ekin dioten bigarren fase honi, gogoratu lehenik hala ere, joan den egunean, joan den jardunaldian Donostian garaile gertatu zela, Hernani KV beraberaren kontrako Gipuzkoarren arteko derbian. Eta hain justu ere, markagailuko zenbakiak aipatuko izkizuet Donostiako partidu horretan, ordukoa 12. jardunaldia zen, eta gero aipatuko dizuegu zergatik 12. eta ez esate baterako 2. Momentuz, orain alboko sakea, eskasa Hernanien alde, Belenosen 20 metroko lerroan, erdi aldera bikain, 2 eskutera jasota, eta orain Uzazel Laixoa osatu ondoren, 6-8 metro, egiteko meni da, kontrarioa biltzea, kontrarioen aurrelarikoa biltzea, eta alba da, zulotxoren bat egin aurrean, eta besterik ez bada, agindu ondoren, zabaldu baloia eta 3 laurdenetako lerrora bitartez, jokaldiari ekin, Pello Perez baloia ez, Carbajo zabaldu du baloia eskuin aldera, defensa zorrotza izan da, hala ere baloia Hernanik izango du eskuetan, ezkerra aldera bideratu jokaldia, eskuko jokaldia. Eta hortxe diardut Hernaniarrak 20 metroko lerroan, beti ere, Belenosen zelaian. Ja, 5-6 fase, Xabi Garmendia Mikel Perezi eman di aurrelarien zonpaketa horretan. Davidek ere parte hartu du, Carbajo, ezker aldera berriro baloia, askar, modu esango genuke berezian pasea, baina kontua da baloiari eutsi dutela eta jokoz kanpoko egoera adierazi du Raposo epaileak. Ondorioz, jautziketa egiteko beste aukeratxoak eta hala eskatu du Mikel Perez kapitainak, baina tiradi ez dagoelako, eta hori da gaur dugun berritasunetako bat, ohiko kapitaina ez dela zelaian, izan ere, min hartuta da bil, saiatu omen da esan dit Oier Garmendiak astean zehar
pikin bat ikusten da ber nola zijoakion min hori, baina azkenean hobe ez jokatzea erabaki dute. Bale, orduan, bigarren faseko norgehiagokak joan den asteburuko emaitzak 12. Jardunaldia jokatu zuten, eta esan dizugun bezala, Hernanik 11 eta 25 irabazi zion AVK bera rugby taldeari. Anartze Elosegik jaurti du eta berriro hagen artean pasarazi du baloia. Horrek esan nahi du, beste 3 puntu, beste 3 tanto lortu dituela Anartz Elosegik Hernanirentzat. Eta justu partidaren 7. minutuan izan da hori. 6 eta huts, beraz bizigol kolpe gauzatuta Hernanik. Beraz, hori, Donostiako Kote Olaizola Anoetako zalei txikian, 11 eta 25 irabazi zuen Hernanik. Belenosek etxean jokatu zuen, gaurko Hernaniren kontrarioak, eta Gernikak markagailuari dagokionez aixi irabazi zion Gernikak, Bizkaia Gernikak, 3 eta 43. Eta beste 3. norgehiagoka, 6 talde direlako fase honetan ariko direnak, edo ari direnak diardutenak, eta hain justu Gaztedik 24 eta 40 irabazi zion Ourenseri. Zigor kolpea adierazi du Raposok orain Hernaniren kontra, eta Belenosek pentsatzen dugu hitz egiteagatik Matin Kolladori beste 10 metroko zigorra erantzi dio Raposok. Matin segurazki ez zuen gauza askorik izango, baina Raposok 10 metro gehiago, eta orain irrexago Belenosen joko zabaltzailearentzat agien artean sarrarazteko baloia. Aurreratuko dizuegu Hernaniren 15koa, aipatu dugunez zera, bai Beñat Iradi eta aipatu ditugunez, gaur beste berritasun bat, da Iker Carbajo, joko zabaltzailea Donostian bigarren zatian zelairatu zen, baina gaur hasieratik, hastapenetik, limitartean ikusi dugu da Belenoseko joko zabaltzailea zer egiten duen, jaurtiketa honetan. Eta gauzatu du erraz, erditik pasarazi du baloia. Hortaz, partidaren 9. minutua bete denean, 6 eta 3, zigor kolpen bidez orain arteko puntu guztia. Jardunaldi honetako 13. jardunaldi honetako lehen faseko esango genuke bigarrena, baina gero aipatuko dugun bezala berezia da aurtengo txapelketa. Gaztedik eta Bizkaia Gernikak derbia jokatuko dute Gamarran. Hori bihar izango da goizeko 11:30. Beste norgehiagoka, Donostiako AVK beraberak etxean jokatuko du Kote Olaizola zelaian, eta Ourense hartuko du, Campus Universitario Ourense. Eta 3. norgehiagoka, orain ikusgai duguna, 4:30 hasi den norgehiagokan, Hernani Pasek Belenosen artekoa. Eta ja bide batez hemen txuleta daukagunez, 14. jardunaldiko norgehiagok ere aipatuko dizkizuegu, gero berriro egingo dugun arren. Hain justu ere, Donostiako beraberak, AVKak berriro etxean jokatuko du, derbian Gasteizko Gaztediren kontra. Hori berez, 21 da jokatzekoa, Hernanik berriz kanpon jokatuko du, Urbietan, Gernikan, Bizkai Gernikaren kontra, horiek ere berez 22 dire jokatzekoa, gero espadigo aurrera zen inigok, aurreratuko den edo ez, eta azkenik Campus Universitario Ourense Pase Belenosen artekoa izango da. Hemen eskuinaldetik jokaldia
Beñat Arizetak eta azkenean Barrazainak adierazi du kanporate dela Arizeta, baina jokaldi polita izan zitekeen. Hala ere, alboko sakea eta hain justu ere Belenosen alde. Beraz, Hernanik onoleko 15 zelairatu du. Lehen lerroan, gaur hastapenetik, Einar Arratibel eta Adrian Sánchez izango dira ezkerreta eskuin arroinak eta orpokatzaile aztarkaria biarekin Xabat Erroizenea. Bigarren lerroan, Iñaki Otaegi eta Xabi Garmendia, 4 eta 5. Hirugarren lerroan, Egaletan 6arekin Kepa Mijangos eta 7arekin David Pelaz eta 8arekin Giltza, Mikel Perez, kapitaina izango dela gainera edo dela ja Mikel. 9a, Uztartze erdia, Santiago Muñoz, 10 lehen esan dugu joko zabaltzailea Iker Carbajo, ezkerre galean Mikel Bidegarai eta eskuin egalean 14arekin Beñat Arizeta, eta erdietan 12rekin Matin Collado eta 13arekin Aimar Gorrotxategi, eta gibelean 15arekin Anartz Elosegi. Ordezkoen eserlekuean Einaut Gorostidi, Eneko Noriega ohikoa da arroina, baina aldaketatxoak egin behar izaten dira. Eta gaur ordezkoen eserlekuan Asier Arronategi, Jon Galdeano, Xavier Lucas, Eneko Garzia, Pello Perez ere gaur momentuz ordezko. Atsedenaldia eman dio Patrik Polidori, edo, behintzat hori erabaki du, eta Martxel Aramendi hauek ordezko. Ea bitartean ikus dezagun, eskas alboko sakea Belenosen alde, luze atera dute hilaratzean, eta baita baloia berreskuratu ere, justo, eta orain aurrelari pisutsuekin, tarteak egin nahian, talken bidez, eta azkenean, Raposo epaileak, Uztartze bildua adierazi du, beraz, gerarazi egin du jokoa momentu batez, une batez, eta Uztartze bildua Belenosen alde. Pasek Belenosen alde. Ez da leku txarra, jokaldi bat edo beste sortzeko, beti ere irabaziezkero kanpotarren alde. Beraz, defensa zorrotza egin beharko du Hernanik, zergatik, Hernaniren ensegulerrotik, 18 metrora izango delako Uztartze bildu hori, eta hagen aurre xamarrean, Giltzarekin izten dira hirugarren lerrokoekin, eta baita tartea bilatu ere, jokaldia ipagarria, landua, eta ensegua egin dute, pase Belenosekoek, hori jantzita diardutelako, eta sarrera bikaina egin du, ensegu gileak, jokaldi landua, biztan da, eskuin egalak, eta tarte horiek ongi itxi beharko ditu Hernani, berriro gerta ez da din. 14 zenbakiarekin, beraz, eskuinetik sartu da, baina ikusten dugu, zelaian kokatuta, ezkerre galean ari dela, edo gibelean,Az, 15 minutuan da partida, 6 eta 10. Beraz, eskuin egalitik egindako jokaldia, baina keinuak eginez eta zuloa nahiko garbi egin dute kanpotarrek ensegu hau lortu ahal izateko. Eta bikain sartu da, gorputze handikoa da, ensegu gilea. Sei eta 10 beraz, 16. minutuan. Beñat Arizeta baloiarekin eskuin egalera, hori zigor kolpea delakoan gaude, adierazi du,
adierazi du Gorrotxak egin duen jokaldia edo egiteko asmoa zuen Aimar Gorrotxategik, baina uste dute talka edo karga berantiarra izan dela, eta, bueno, kiroltasunez ezkerregalak, ensegugileak, barkamena eskatu dio, baina kontua da, zigor kolpea alde duela Hernanik, aukera politia, eskazera botatzen saiatu da, baina ez du asmatu, eta orain, defentsa zangoko defentsa egin du Belenosek, Beñatariz eta bikain jaso du, Anartzelosi sartu da baloiarekin, berreskuratzeko berriz zelaia, Xabi Garmendia baloiarekin eta aurrera, baina baloia bereganatu dute horiek eta baita metro ugari egin ere aurrelarien talken bidez. Aurrelari handia ditu Belenosek, orain giltza, plakaje zorrotza Matxinko Jadok, baina baloiaren jabe dira oraindik ere, Belenos, defensa zorrotza baita baloia lapurtari Hernanik eta zera direzi du epaileak, atzera Belenos, zigor kolpea Belenosen kontra. Hemen, Belenoseko diote, Jokuz kanpo zegoela, baina Raposo epaileak zigor kolpea adierazi du, eta orain, kanpora, albora, Santiago Muñoz, Uztartze erdiak bidali duena kanpora. Orain, hortaz, 20 metroko lerroan izango da alboko sakia eskasa, Xabat Erroizenea zalkariak baloia eskuetan duela, eta denak gilaran jarrita, zazpiak. Ea, Raposo zer adierazten dion. Zerbait. Baina, ikus dezagun Erroizeneak jaurtiko du baloia, erdialdera, gibelera, segurazki Mikel Perezentzat izango da, atzealdean. Baina ez du harrapatu eta Adrian ere zegoen behar bezain ongi kokatu da baloi hori jasotzeko, ondorioz baloia lapurtu egin dute horiek, Belenosekoek. Eta orain zangoz, defentsa arriskua gainditzeko, alboko marratik kanpora, zelai erdian, markagailuaren parean. Hain justu ere, Urbil Merkatal zentruaren iragarkiaren aurrean, eta baita Eziago poligonoan dugun Kursahal eraikuntza lantegia, Ariz eta ere eraikuntzarako materialaren hornitzailea eta Induscrain rotulazioetan aditua. Horiek besteak beste Hernaniren laguntzailea direna, jakina, sos aldetik, ekonomikoki, eskasa erdira jaurti du Xabat Erroizeneak, eta primeran jaso dut Hernaniarrek orain aurrelarien bitartez talka egiten saiatu da Einar Arratibel, eta ondorioz eskuinaldera, eskura jokatzeko zabaldu da. Tartean sartu da Mikel Bidegarai, ezkerretik, ezkerregala baita Mikel. Hala ere jarraitzen du eta kontrariorik gabe iaia esango genuke, aurrelarien joko horretan. Orain baloia bikain hartu Iñaki Hautaegik eta ezkerraldera markagailuaren parean. Jokaldia Xabi Garmendia tinko sartu da. Baloia garbi utzi du eta oztopatzeagatik zigor kolpea adierazi dio hirugarren eroroko 6 zenbakiari. Belenoseko 6 zenbakiari. Hemen ikusten ditugu Hernaniko ordezkoak beroketa lanak egitera doazela beste Hernani duen bigarren zelaiaren ingurura. Eta jokuak jarraipena izango du hain zuzen ere, Xabat Erroizeneak alboko sake edo eskasa aterako du Belenosen ensegulerrutik 20 metrora.
keinua Mikel Perezek eta azkenean erdian, bikain harrapatu dute Erraniarrek eta orain Uztartze Laxoa osatuta. Baina, Belenosek esan dugun bezala jokalari handia ditu eta baloia galdu edo lapurtu dute kanpotarrek, Anar Zelosegik atzera jo behar izan du baloi horren bila. Eta orain Zangoz, defentsa ostika da, bikain jaso dute txuri gorri berdek, txuria den arren kolore gaien, eta hain justu ere bigarren erdiak Aimar Gorrotxategi, erren diardu Gorrotxategi, eta orain eskuinera jokatuko dute Iker Karbajok erasoko ostika da, baina ez du arazorik izan. Belenoseko 14 zenbakidun jokalaria baloia jaso eta berriro ere Zangoz jotzeko eta azkenean Beñatarizatak ostikoz jo du, baina ez da baloia atera eta ea ba. Orain Mikel Perez jaso, orain pentsatze dut jokoari ekingo diotela eskura, inzuzen ere Iker Karbajok bikain hautsi du defensa, metro asko egin ditu, berriro Iker Karbajok baloia eta laguntza garrantzitsua baita olako jokaldietan, baina azkenen erori zai Erraniarrei. Baina, ez dakit, epaileak nonbait ez du hori ikusi. Eta Errani jarraitzen du jokoan, erasoan, ensegu lerrutik oso hurbil, eskuinera eskubira, Mikel Perezek luze, Anar Zelosegi sartu da, tartekatu da, eta Aimar Gorrotxategik egingo duen segua. Aimar Gorrotxategik egingo duen segua, baina niri ere iruditu zait, aitzin pase izan dela Erraniarrena, baina gu urruti xamar gaude. Urruti xamar gaude, ez du horrela ikusi Raposo, eta utzi egin du jokatzen, da azkenean ensegua. 11 eta 10, Aimar Gorrotxategiren ensegua aintzat hartuta. Baina jokaldia, entzun duzen bezala orain bosgorailoetatik, Karbajok egin du defentsa zulaketa, defentsa bera zulatu du, korrikaldi egokia egin da, eta ies egin du, eta azkenean jokaldia Aimar Gorrotxategik amaitu du. Ea ba, orain Anar Zelosegi oso errez dauka. Aimar Gorrotxategik egindako ensegua eta Anar Zelosegik gauzatzea edo transformaketa, beraz, 13 eta 10. Anar Zelosegi gehienetan zuzen aritzen dena jaurtiketetan. Gogoratu behar dugu bien bitartean, orain Belenose jarriko du jokoan, baina gaur esan dugun bezala 14. jardunaldia, 13. jardunaldia dela, izan ere kontuan hartzen dira lehen fasean aurreneko 6 sailkatu ziren lehen fasean eta elkarren kontra jokatutako partiduen emaitzak kontuan hartzen dira eta baita puntuak ere. Horrela, Hernanik lehen fasean hain justu ere 8. jardunaldian, fase Belenosen etxean jokatu zuen, Muro de Zaro izeneko estadioan, eta 9:15 gailendu zen Hernani. Orain erasoan, kontra erasoan, Beñatariz eta kontrario bultzakadatxoak, epaileak ez du abantailalega adierazi du, orduan zigor kolpea Hernaniren alde, aipatutako bultzadatxo horiek eta jokoan jarri dute, baina ez utzi, bere lekuan atera berduelako, bere lekuan jarri berduelako jokoan, Santiago Muñozek, alegia, Raposo epaileak markatu duen lekuan. Beraz, 8. jardunaldian jokatuteko norgehiagokan,
9:15 nagusitu zen Hernani, han Belenosen kontra. Hortaz, gero sailkapenean, 6 talde hauek sailkatu ziren, ja aipatu ditugunak. Bizkaia Gernika lehen postuan, Hernani 2. postuan, eta gainerakoak 6. postua osatu arte. Hain justu ere, Gaztedi, bera, Ourense eta kontrario duen Belenos sailkatu ziren. Eta elkarren kontra lortutako puntuekin ekin zioten 2. fase honi. Horregatik gaur da berez 11 partida jokatu ziren lehen fasean, eta joan den egunean 2. faseko lehen partida jokatu zuten, hain zuzen ere 12. eta gaur 13. jardunaldia. Zigor kolpea berriro Hernaniren alde. Berriro Hernaniren alde, 2. zigor kolpea. Ea zer prestatzen du Galbora botako duela Santiago Muñozek, eta handik berrarazi erasoa. Eskase irabazi, alba da 2 eskura eta garbi, eta Uztatzela joan bultzaka. Ea Xabat Erroizenean baloiaren jabe. Hiru bi jokaldia, eta erdialdera Otaegik jaso du baloi hori, eta Uztatzela joan bultzaka hariko dira hernaniarrak. Iñaki Otaegi baloi hori jaso ondoren, eta orain ezker aldera zabaldu da Iker Karbajo baloia gorde du, ongi eutsi dio Uztartze laxoa, eta orain Xabi Garmendia tinko bere duen gizon tamainarekin, eta berriro zigor kolpea Belenosen kontra, baina klasik jokaldia hasi zen leku beretik. Berriro Santiago Muñoz baloiaren jabe, pentsatzen dugu eskasera abokosakera joko duela ostikoz. Eta handik berrabiarazi, hitz egiten ari Raposo bi kapitainekin. Bi bitartean esango dizuegu, lehen fasean 6 talde hau jokatutuko norgehiagoketan, Bizkaia Gernikak 32-8 irabazi ziola Gaztediri, 2. jardunaldian Gaztedik 26 eta 25 Ourenseri, 3. jardunaldian Bizkaia Gernikak 37 eta 12 Pase Belenosi, 4. jardunaldian Gaztedik edo Hernanik irabazi egin zion Gaztedirik 10, 14 eta 28, Belenosek 25 eta 14 Ourenseri, berak galdu egin zuen etxean Bizkaia Gernikaren kontra 8 eta 22. Jarraituko dugu emaitza horiek, tarteka, gogorarazteko besterik ez badare. Xabat Erroizenea baloiaren jabe, ensegulerrutik 10 metrora. Jokaldi landua, entrenamentuetan, erdian, Otaegik jaso du baloia, eta berriro, saiatu nahi zuten Hernaniarrek saiatu nahi zuten Uztatzela joan, baina azkenean Belenosek lortu du baloiaren jabetza, edo behintzat Uztatze bildua beraien alde izango da. 7. jardunaldian Gaztedik mendean hartu zuen Donostiko hau bita bera, 18 eta 15. Lehen esan dizuegu, 8. jardunaldian Hernani bisita egin ziola Belenosi, eta Hernanik irabazi zion 15-9. 9. jardunaldian Belenosek 29, berako 25, eta Hernanik etxean galdu egin zuen Bizkaia Gernikaren kontra 12 eta 28. 10. jardunaldian Hernanik 15 eta 11 irabazi zion berari, eta Bizkaia Gernikak 16 eta 7 Ourenseri. Eta 11. jardunaldian Hernanik 19 eta 23 irabazi zion Ourenseri.
pixka bat, emaitza kontuan hartzeko edo gogoratzeko. Ondorioz hauxe da, momentu sailkapena. Jardunaldi jokatuta, gogoratu, lehen aipatu dudala. Bigarren faseri ekin ziotenetik, kontuan hartzen dira elkarren kontra jokatutuko norgehiagoak eta puntuak, eta honela dago sailkapena. Bizkaia Gernika 27 punturekin, bigarren Hernani 21 punturekin, hirugarren Pasak Belenos 14 punturekin, laugarren Gaztedi 13 punturekin, Donostiako AVK Berabera Robi taldea 7 punturekin, eta Ourentxe 6. postuan 2 punturekin, ondorioz momentuz behintzat bai Bizkaia Gernika eta bai Hernani lehen postuan nahiko finkatuta. Eta Belenos 3. postuan, Hernanik momentu honetan lortu ditu 3 puntu gehitzea, lortu du 3 puntu gehitzea markagailuan, beraz 16 eta 10, 22. minutuan, zigor kolpez. Jokoak hortxe jarraitzen du, 23. minutua, eta orain Belenosek metro asko irabazi ditu, baina beraien kontra zigor kolpea Hernaniren segulerrutik 8 metro zirela, hagen aurrean, eta aukera polita galdu dute, eta zigor kolpea Hernaniren alde. Kejoso dira, edo behintzate, Belenoseko jokalari argentinarra, lau zigor kolpea adierazi dizkiotela esanez, raporsoi galdetu beharko dio, zergatik? Lehen aipatu dizugu 15-koari dagokionez, Eneko Noriega ordezko dela, Donostiako partidarekin alderatuta, joan den asteburuko norgehiagoekin alderatuta, noetan jokatutakoa. Mikel Perezek erdian jaso du, hilaratze laburra izan da, 3 jokalarekin, Xabi Garmendiak baloi hartu eta talka aparte egin du, uzartze irekia eta Iker Carbajo goitikako baloia, bainatali izan da erne egon da, baloia jasotzeko bi eskutara, eta baloia Hernaniren alde da, ezker aldera jokatuko du Santiago Muñoze, Mikel Perez, antzegon Adrian Sánchez baloia jasotzeko, eta naiz eta momentu batean baloia galdu, baloiaren kontrola, berriro Hernaniarre dire baloiaren jabe. Aurrelariekin nahi dute pixka bat nagusitasuna lortu, metro batzuk egin, berriro Mikel Perez jasoko du baloia, eta zabaldu. Beraz, 3 laurdenetako jokaldia izango da. Baloiari eustea lortzen dute, Matin Kolladok ezkerretara egingo du, Mikel Perezekin. Ezkerre galera Ibai aldera, David Pelaz. Eta behin eta berriz metroak eginez, aurrera doa Hernani, orain Xabi Garmendia. Eustea lortu du baloiari. Eta berriro eskura jokatzerekin diote pasea ez da errez izan jasotzeko, eta hala ere uztartze irekia Santiago Muñozek ezkerrera joko du pasea ginen, Mikel Perez, Xabi Garmendia berriro indarrean eta buelta berriro eta zenbagarren fasean uztartze irekia Hernanik eraginda, eta Santiago Muñozek baloia ostikatuko du, zangoz jo du, zelai erdia pasatu nahian, eta egala primeran jaso du, baina baita plakaje aparta ere, baina eta izetak egin duena, hala ere segitzen du Belenosek erasoan. Ea ba, aurrelari indartsua ditu,
eta kejoso dira, bere buru gozatzen dute Erraniarrek uztartze irekian, eta baita zigo kolpea ikusi ere, Raposo epaileak orain, laurdenetakoen bitartez, tarteak egin nahian, Belenos, erasoko ostikadatxo eta Erne eskerrak azken momentuan, baloia ez duela bereganatu, Belenosek egindako enseguan parte hartu duen hegalak, eta hortxe, baina azkenean zigo kolpea adierazia zeukan Raposo epaileak, eta aukera aparta dute kanpotarrek hagen artean sartzeko baloia. Gogoratu markagailuan 16 eta 10 dela aurretik Hernani, eta 37, partida hasi zenetik 37 minutu bete dira jada. Eta jaurtik eta berriro joko zabaltzaileak, eta 16 eta 13, norgehiagoka ez du da, markagailuari dagokienez, jokoan esango genuke Hernanik gehiago erabili duela baloia, gehiago jokatu duela Belenosen zelaian, baina markagailuan, ez du. Hernani erasoan, baliatu nahian, Belenosek baloia irabazi behar duela eta defentsa egin behar duela, ea gai diren etxekoak baloia hartzeko, baina momentuz badirudi baloiaren jabetza Belenosek duela, pasek Belenosek. Ea defentsako ostika da, eta albora, eskasera, markagailuaren ingurura. Gogoratuko dizuegu, beraz, Belenosek momentuz ensegu bat egin duela, Kamaronek hain zuzen ere, eta Hernanik ere ensegu bat egin duela, Aimar Gorrotxatekek ensegu bana, da lehen zatia amaitzer dela, erasoan eta tinko gainera jokalari azkar eta indartsuekin, hirulgarren lerroko zortzia baloia bikain hartu du, eta sartu ere bai, Hernaniren 22 metroko lerroraino ailegatu da, eta orain ezkerraldera Armailaren aldetik, eskura jokatu zerne, ez balin badute plagita, joan eginda ezkerre galetik, lehen erdia eta ensegua, lehen zatia amaitzear zela. 16-18, 40 minutuan, hau bai, ezkenola espero. 12 lehen erdiak egindu ensegua, eta taldeko bigarren ensegua. Orain arte puntu gehienak kanpoko taldearen alde Poetek zituen eginak, baina orain, bigarren erdiak berriro sarrera indartsu eginda, baina jokaldia aurrelariek egin dute, batez ere hirugarren lerroko zortzia giltzak, eta lehen zatia amaitzer dela, beste 2 puntu eskuratzeko aukera, errez xamarra iruditzen zaigu izan daitekeela, Poetek, baina haize pikin bat hori da.
Beraz, poetek transformaketa eta 16 eta 20 lehen zatiaren amaieran esan behar dugu. Lehen aipatu dugu gehiago hori zela baloia erabiltzen gani, zelaien ere bai, baina azkeneko minutuetan zakigu pikin bat jetxi relaxatu egin diren etxekoak. Eta azkenean, 16 eta 20 gogoratu, lehenengo 6 puntuak Anartzelosek lortu ditula Hernanirentzat. Gero poetek 6 eta 3 jarri du markagailuan 9. minutuan, Enseguak Amaronek 15. minutuan, poetek gauzatzea 6 eta 10, 11 eta 10 Aimar Gorrotxategik, 13 eta 10rekoa Anartzelosegik, 16 eta 10 ere Anartzelosegik, baina gero, zaigu kolpea, poetek ja lehen zatia amaitzea zela, eta hori gutxi balitz, Ensegua egin dute kanpotarrek azken jokaldian esango genuke, eta ondoren 16 eta 20 pase Belenos aitzinetik aurretik Landare Errubi zelaian. Neurri batean hori semandu lehen zatiak. Zeden hartuko dugu eta gero arte.
Arratsaldeon berriro landare toki zelaitik. Bigarren zatire ekingo diote Laster, gogoratu lehen zatian azkenean aurreratu egin direla Belenesoikoak, 16 eta 20 dira markagailuan. Eta aipatuko dizugu Belenosen 15koa, ez baitugu esan, eta lehen lerroan Santiago Peñalba eta Abel Barrera, Arroinak, Aztalkaria Jorge Daniel Trigo, bigarren lerroan Alejandro Suárez eta Mario Vidal, 4 eta 5, hirugarren lerroan 6 eta 7, Gonzalo Daniel Padrid eta Aristemuño, Juan Gabriel Aristemuño eta 8arekin Testotre Tonsumburg Jai. Eta errexea, oskatzea, ustartze erdia Tomas Rocaman, joko zabaltzailea Ignacio Gabriel Poet, ezkerre galean hilo ordenetan Juan Duque eta 14 zenbakiarekin Estanislao Camarón. Eta erdietan Martín Chávez, bigarren esego egin duena taldearentzat, eta Fernando Sebastián Kartzi, 13 zenbakiarekin bigarren erdia. Eta gibelean 15 zenbakiarekin David Caso eta ordezkoak Pablo Gómez, Daniel Krolibowski, Taiche Villalba, Dries Benalla eta beste ordezko bat Juan Pardo Ardala. Beraz, aipatu dizuegu pase Belenosen 15koa. Bigarren zatia hasi da, orain dela gutxi, eta Einar Ratibelen pasea baliatu, zerdiraino ailegatu dira Erraniarrak, Xabi Garmendia Xabo berriro talka gogorra eginez, Ostartze irekia eta eskuinaldera zabaldu dute baloia Erraniarrek, Ganan Arzelosegi tartekatu da, Ostartze irekia berriro itzuliko da, eta Einar Ratibelek nola baiteko arazoa du giharretan, zango sagarra hiro egin zaio, eta beraz, hortzik diardu lurrean. Beñat ariz eta baloiari eutxiz, eta zera dirazi du Raposok, kamiseta jazteko, geratu egin du jokoa, eta Uztartze bildua izango da. Berak erarazi baitu norgehiagoka Raposo epaileak. Momentuz ez dugu ikusten aldaketarik, ez batean eta ez bestean, eta Eneko Noriega prest sartzeko, Eneko Noriega Arroina izan ere Einar Arratibel lurrean da, arazo giharretako arazoekin, eta jakina biztan da Uztartze bildua egin ahal izateko lehen lerro osoa behar da, eta Einar Arratibel lehen lerrokoa da, ondorioz, Eneko Noriega sartuko da, nolabait ordezkatzeko momentuz, besterik ez bada ere, baina ordezkatu beharra dauka. Esan dizuegu, lehen zatian bien zego egin dituela zerak, Belenosek, lehenbizikoa Kamaron 14 zenbakitunak, egale indartsuak, eta bigarrena lehen erdiak Txabezek. Einar Ratibel zela jautzi beharko du, ez delako errekuperatu giharretako arazo horrekin, eta bere ordez, ohikoa duguna, Eneko Noriega, Eaba. Einar Ratibel azken partidetan zatitxo bat egiteko aukera izan du, eta gaur baztu iraun ahal izan partida osoa. Santiago Muñoz sartu du, Mikel Perezek jaso berdegunetik, eta Ike Kargabajo gogorako jaurtik eta aparta egin du erasoan, baina tinko dabiltza baloia jasotzen gibelean Belenosekoak. Mikel Perez hortxe da, atzean. Hernaniko hirugarren lerroko giltza eta pase bikaina eman dio Arzelosegiri, Arzelosegik gorantzko baloia erasorako, baina Tomas Rocabanek behin primera jaso du defentsan, eta baita ostika luzea egin ere Belenosek, eta ondorioz zelai erdian diardu jokoak. Baloia Hernanik.
du Eneko Noriega, hortzeko enpres baloia jasotzeko, Iker Carbajo, Mikel Pérez, Uztartze irekia, eskuinera orain Santiago Muñozek, eskura jokatzeko asmo biziarekin, Anartzelosegi tartekatu da, markagailoaren parean eta zigor kolpea Hernaniren alde. Eta zangoz albora botako dute, papergintzan diharduen Garbik, papergintzan diharduen Kominter, gasolindegia Karabel Abia, han inguruan dauden iragarki horien parera botatzeko asmoa izango du, segurazki, Santiago Muñozek, eta biztan da euskera dihardugu, euskera ari du egunero, eta nire hortxe dago euskera bultzatzeko iragarkia Santiago Muñozek, errekara bota du. Errekara bota du baloia eta norbait jaso beharko du, baina bitartean beste baloi batekin jokatu beharko dute. Ikurrinaren parean eskasa alboko sakea Hernaniren alde. Ea denak ilaran jarrita, 7 jokalariak, eta agintzen Hernani eskasean. Erdialdera, Xabat Erraizeneak, gora, atzera, eta antzegoen berriro Mikel Pérez, bikain jasotzeko bizkura, Iker Carbajo, Matin Collado, Anartzelosegi tartekatu da, Mikel Bidegarai, ezkerraldean, baloia lurrean utzi, Uztartze irekia, berriro buelta eskuinaldera, baina orain Xabi Garmendia jaso du, talka, lurrean utzi, jokaldi nolabait kombinatua, Uztartze irekia eta zer adierazi du epaileak aitzin pasea eta aurrera pasea egin duela Hernanik, ondorioz hagen aurrean, baina Belenosen alde Uztartze bildua beraien ensegulu errotik 20 metrora. Ikusi dugu Belenosen lehen erdia, kanpoan dela, gure parean hemen Armailetan, Txabez, bigarren ensegu gilea. Eta Hernanik lapurtu du baloia, Mikel Pérez korrika doa eskuinaldera, erasoan eta bikaina. Ensegu bikaina. Ensegu bikaina Hernanik, baloia jabe eginda, Mikel Bidegaraik egin duen saigoa, azkar eta bizi sartuta. Hain zuzen ere, 6. minutuan. Mikel Bidegaraik, beraz, 21 eta 20koa lapurtarrak. Ezkerrez. Zerda? Bueno, bikain, lantaldea funtzionatzen du. Inigok ni baino beto ikusi du. Mikel Bidegarai ez, Beñat Arizeta, orain eskuinen ari baita. Errekaldetik, lehen zatian hemendik aritu da, Armaide aldetik egalean, baina orain azkar sartu da, ensegu egitera. Arizetak beraz, ensegua. Taldearen bigarren ensegua. Eta gainera, gauzatzea gertatu da, hortaz, 23 eta 20 aitzinetik Hernani. Eta gainera, baloia jaso dute, eta berriro erasoan, baina Karbajori aitzinera erori zaio baloi hori. Behin baliatuta aukera, aipatuko dugu, ensegu gili dagokienez, kontuan hartuta, lehen faseko ensegua, Mikel Bidegarai, dela lehen postuan, 10 ensegu eginda, guk gaurkoa eman diogu, baina ez du berak egin, Beñat Arizeta baizik, Anartzelosegi 7rekin,
Mikel Perez 6 segurekin, Abezia eta, bueno, orain, Arizetak egin duen seguarekin, 6 segurekin jarria laugarren postuan, Enegon Horieka 5ekin, Mijangos 4 segurekin, Igor Etxeberria, ja pixkana gauzatzen ari den jokalaria, makuluaken ikusi dugu, joan den egunean bai Anoetan eta gaur ere hemen landare toki zelaian. Igor Etxeberria Peitz, 4 segu inda dago hor jokatuta, eta gainerakoak, Santiago Muñoz 3, Mikel Imaz 3, Oier Laskurain 3, Francisco Di Filippo 3, Eneko Garzia, Xabat Erroizenea eta Beñat Iradi 2rekin, eta hortik bera, banarekin, Arronategi, Eri Goñi, Garbajo, Aimar Gorrotxategi, gaur beste bat egin du beraz, 2 segurekin da. Ez ditu aipamenik egin, eguraldiari dagokionez, baina zerua erabat estalita, argia baten arren, eguzki erabat estali dute hodeiek. Eta fresko, jokatzeko hozbero edo temperatura aparta, Erranik bereganatu du baloia, lapurtu du eskuinaldera Nartzelosegi eta Raposo gerarazi egin du jokoa. Ea nola jarraitzen duen jokoak, bigarren zatian 23. minutua, 18. minutuan, 23 eta 20 Errani aurretik. Lehen aipatu dizugu Erranik baditula bere laguntzailea, betire komeni zaigu berrikustea. Suaz Navar, Autosuedia, Diario Basko, Garzia autobusak, Arriatzu Barazkiak Erranin. Horiek ere, biztan da, beren garrantzia dute klub batean, eta orain Hernani erasoan, goitikako baloia jaurti ondoren, Mikel Bidegarai defentsa egiten ziarduen, Mikel Perez berriro atzean, baloia jasotzeko ongi kokatuta, eta berak abiarazi du jokoa, baina Xabat Erroizenerari aurrera erori zaio baloia. Uztartze bildua, Hernaniren 10 metroko lerroaren gainean. Esan behar dizuegu, Txabezek egin duela segua, bigarren segua Belenosonentzat argentinarrak, Txabez argentinarra, eta baditu talde honek, 45 argentinar gaur jokoan. Kamardon bera ere, argentinarra da. Poet ere, agetaratzen diarduen jokalariak ere, argentinarra da, eta orain Hernanik lehen aldaketa egingo du. Bigarrena hain zuzen ere, lehen zelaia utzi baitu Inart Arratibelek, orain Iker Carbajo gutzi du zelaia, eta Pello Perez zelairatu da. Aurten partida gehienetan ohiko joko zabaltzailea, Pello Perez, Mikel Perezen anaia, edo Mikel Perez, Pello Perezen anaia.
Trigo aztarkaria ere, bi zenbakiduna ere argentinarra da. Bikain jaso du, Anartzelosegik baloia zela gibelean. Baina Tarizeta fasea egin bai, baina Mikel Bidegarai ez du jasotzerik izan, edo nolabait esatearren aitzin pasea gertatu da. Momentuz 23-20 eta estua markagailua. Talde hauen arteko partidak estuak izan dira, lehen gogorarazi dizuet. Lehen faseko norgehiagokan. 9-15 gailendu zela 8. jardunaldian, hori urtarrilaren 16an izan zen, 9-15, Hernani gailendu zen han. Orain zelaia utzi duena Belenosen aldetik, Stanislao Camardon ensaio egin duena, eta 16 zenbakidun jokalaria Pablo Gómez sartu da. 23 zenbakia ere Juan Pablo Abdala, argentinarra ere, sartu da, lehen lerroa pixka bat eskatzeko, indartzeko. Uztartze bildua. Juan Pablo Abdala sartu den, argentinarra. Ea ba. Belenosen aldeko uztartze bildua, sarbidean sartu du, baina bikain, baloiari behar bezala eutsiz, 8 zenbakia, 3. lerroko, Toxe Zumburtzide. Jokalari mardula, zaila plakatzeko, blokatzeko, baina esan bezala, 3. lerroko giltza, ez da jokalari erresuegitakoa harrapatzeko, blokatzeko. Aldaketa gehiago ere izango dira. Lehen aipatu dugun 8 zenbakia Tasone Zumburritz. Hori Georgiarra da, Georgiaga, orain David Pelaez ezelaia utzi du, Hernanirei dagokionez. Ea ba, jokoari jarraipena emango diogu, eskasa alboko sakea Belenosen alde, denak hilaratuta, 7 jokalariak, hemen nolabaiteko arresia egin dela aipatu dute ikusle batzuk, pantalla alegia, orain tinko sartu da Gonzalo Daniel Padri, eta ondorioz jokaldiari jarraipena eman diote Belenosekoek, eta ziego kolpea adirazita zeukan jadanik Raposok, baina alboko sakera botako dela uste dugu. Ez dugu esan orain arte, baina Inigori esker badakigu Belenoz abilesekoa direla. Burua batzutan aztura izaten ditu, baina beraz abileseko taldea dugu Pasek Belenoz. Eta hauek izango dute aukera, hain justu ere joko zabaltzaileak, Ignacio Gabriel Poetek, orain arte berak lortu ditu puntu gehien taldearen zat, ostiko, zango, zakina, eta orain ere, hagen aurrez aurre dauka, jaurtiketa. 40 metro, 24 metrotik, eta Erne berriro erasoan gauza lortzen ari delako Belenoz, 23 bigarren zatiko 18. minutuan, eta Poetek
zigor kolpea, agina. Santiago Muñozek zelaia utziko du, Uztartze bilduak. Hernaniri dagokionez, jakina, eta hori bezala, Martxel Aramendik hartuko du ardura hori, Uztartze bilduaren lana. Orain Pello Perezek luze, 22 metroko lerroraino, eta berriro Georgiarra baloiaren tinko hartuta metroak eginez, Zumbritzek erakutsi du, beraia eskuetan hartzen duela, ez dela erresa, bera blokatzea, geratzea. Orain, Zangoz, Albora, Egalera, Belenosek eta ondorioz Uztartze, eskasa, alboko sakea, baloia jaurti duen lekutik, 22 metroko lerrotik kanpora bai zen. Hemen ikusten ditugu Patri Polidori Hernaniko entrenatzailea eta Otaino laguntzailea edo aurrelaire entrenatzailea, pixka bat kezkatuta taldearekin. Eskasa alboko sakea zuen Hernanik alde, murriztua, 3 lau jokalarirekin hilaran, eta zigor kolpea adierazi dio Raposok, arraro xamarra izan da, jokaldi hori. Baina golpe frankoa adierazi dio Hernaniri, eta Poetek urrun Zangoz edo urrun bai, eta han dago Martxel Aramendi, baloia jaso primeran, Anartzelosegi berriro ostikoz, urrundu nahian erasoa, urrundu nahian presioa, kanpora gotu du, baina berala jarri dute abileskoek abian baloia Zangoz defentsan metro batzuk irabazita, eta lehen aipatu ditudan iragarki horien parean, Despensa ere bada laguntzaile, Hernani lagundu nahian, eta orain alboko sakea eskasa, bigarren zatiko 21 minutua betetzear dela. 23. Hirugarren postuan da sailkapenean Belenos eta Hernani bigarrena, eta orain eskura zabaldu du Pello Perezek, jokaldi landua Matin Collado, Anartzelosegi bizi-bizi, Mikel Bidegarai jaso du baloia, Uztartze irekia, eta aurrelarien bitartez, Adrian Sánchez ongi eutsi dio baloiari Arroinak, eta zigor kolpea jokoz kanpo adierazi die abileskoei, Raposo epaileak eta aukera aparta dauka Hernanik, agetara jaurtitzeko. Ez dut izan, baina Xavier Lucas ere zelairatu da, Hernani dagokionez, jakina. Baina ez dakit zeleku hartuko duen Xavier Lucasek, Xabat Erroizenea oraindik orari delako, eta Xavier Lucas gehienetan aztalkari edo jokatzailea da, 20 zenbakiarekin zelairatu da. Aginduak ematen Patri Polidori 3 laurdenetakoei. Xabat Erroizenea eskasa alboko sakea, 7 jokalari talde bakoitzak hilaran, eta jokaldi landua entrenamentuan, erdialdera eta bikain otaegik, Uztartze laxoa osatuko dute. Belenosen sego lerrotik oraintxe bertan 5 metrora, bultzaka, Uztartze laxoa bultzaka, Uztartze irekia, lurperatu egin dutela adierazi nahian Hernaniarrak, beheratu egin dutela propos, eta orain borrokaldian sartuta daude pixka bate jokalariak. Baina pakea behar dugu, partidak aurrera jarrai dezan. Orain kontua da zer ikusi ote duen epaileak. Edo marrazain zerbait esan ote dezakeen kaso honetan, ze marrazainak talde bakoitzeko marrazaina dira, eta hor ez dut uste, iruditzen zait ez daukatela
zelaitik kanpora gertatu den borrokaldi bitan, marrazainek esan dezaketenik zerbait. Hemen maila honetan behintzat. Maila nagusian, bai. Baina hitz egiten ari da, eta txartel gorria biei. Txartel gorria bi jokalariei. Xabat Erroizene alde batetik. Hernaniko aztalkaria. Beraz, talde bakoitzak 14 jokalarirekin. Ez dakigu zer esango zion Xabati, zergatik bota duen, baina hori Hernani aldetik, baina Belenoseke badu jokalari kanporatu bat, txartel gorria biek. Gorria atera diete. Bai. Gorri. Nik ikusi du gorria. Vale. Eta Belenoseko Tomas Rokaban ere kanpora bota duten, nire ustez gorria, baina hemen zalantza dugu. Gorria ala horia izan den. Laster jakingo dugu. Laster jakingo dugu, zuzenen galdetuko dio Xabati. Xabat! Ensego egiteko puntuan da Hernani, bado aurrera ensego lerreuraino. Baina aurrerain arteko norgehiago horretan, zigor kolpea zeinen kontra. Belenosen kontra, Xabat. Zer tere dizu, horia ala gorria? Horia, esaten digu Xabat Erroizenea, beraz. Txartel horiak, biei horia jakina. Bai? Bueno. Eskuinaldea dijo Hernani ensaio egitea eta baita ensego egin ere. Gu hemen ari ginen bitartean Belenosiko jokalari ze txartela atera dion. Han ies egin duan Arzelosegi. Eta, momentuz, 28 eta 3 jarri dira Hernaniarak aurretik. Elosegik. Nonbait argitzen egea, Belenoseko jokalariari, hain zuzen ere, Tomas Rokaimani gorria atera dio. Arraro xamarra izan da, baina bueno. Kontua da Hernanik, 3. ensego egin duela. Eta interesgarria litzateke, beste ensego bat egitea, erasoko puntua lortzeko. Erasoko puntu gehigarria lortzeko. Tira, Xabat zelairatzen denean, jokalari gehiagorekin jardungo dute Hernaniarrek. Hori 7-8 minutu barru izango da, eta beste 2 puntu gehiago eskuratu ditu, kasu honetan Beñat Arizetak. 30 eta 23, kasu honetan Beñat Arizetak. Izan ere, arazo txiki bat zuen Giharretan Arzelosegik edo masajetxo bat eman behar izan dio zaintzailea. Gaur beraz, 2 ensego egin ditu Beñat Arizetak eta ondorioz, sailkapentxo horretan, ensego gilen sailkapentxo horretan, 7 ensegurekin jarri da, 2. postuan Beñat Arizeta, nola baiteko estadistikak edo taldearen ensego gilei dagokienez.
Laizter egingo du Hernanik beste aldaketa bat, prest baitago Eneko Garzia, zela iratzeko, gaztea. Ea 28. minutua bete da, bigarren zatiari dagokionez, Albokosak murriztua eta pikin bat aldearekin atera duela Hernanik adierazi du. Hain justu ere Xavier Lucas da orain orpokatzaile eta aldaketa egin beharko du Hernanik, edo egingo du. Eimar Gorrotxategi kanpora aterako da. Taldearen lehen segu egin duen jokalaria. Eimar Gorrotxategi eta bere ordez esan dugun Eneko Garzia. Eneko Garzia lehen erdia lekuan jarri da, Matxin Collado bigarren erdia. Albokosaken markagailuaren parean. Belenosek jokoan jarriko duena eta luze eta oker xamar junden arren baloia, ez du ezer adierazi Raposok eta orain eskura jokatuko dute Abileskoek. Joko zabaltzailea, lehen erdia baloia galdu dute, rekuperatu du Hernani, Mikel Bidegaraik lehen momentuan, Anartzelosegi baloia harrapatu du, baina defentsa zorrotza egin diote. Zelai erdian dira, armailaren parean, gutxi gora bera. Eta baina eskura eskuinaldera ieseroi egin dio baloia atzera Mikel Perezi. Eta pikin bat aserre alditxoa da, zigokopea Belenosen kontra. Belenosen kontra, atxeden alditxoa Hernanirentzat, eta gaina hitz egiteagatik. Beste 10 metro eta txartel hori aterako dio. Txartel hori aterako dio. Hitz egiteagatik. Belaz, 13 jokalarirekin geratuko da Pasek Belenos. 10 minuturako egotzi du 3. lerroa. Belenosen 3. lerroko jokalaria handia. Jokalaria handia, eta 3. lerroa, 6 zenbakia beraz, 10 minuturako, Gonzalo Daniel Padro. Kanpora, 10 minutu. Azarre daude Abileskoak, bueno, azarre daude, hemen dauden bakarrak. Ze inor ez dago armailan kasi, baina beti bezala. Amar minuturako beraz, Belenos 13 jokalarirekin, Hernani 14rekin. Azarre daude Belenosekoak, epailarekin, Raposorekin. Hernaniren alde alboko sakea, hain justu ensego lerrotik. Pase Belenosen ensego lerrotik, 10 metrora. Xavier Lucas baloia eskuetan duela, 5 jokalari hilaran. Eta pikain hartu dute erdialdean, jokaldi eskuinaldetik. Barneratu da Mikel Bidegarai, pasea eta genpean jaia. Dira Hernaniak ezkerraldera berriro eskura jokatzeko. Eta orain zigor kolpea, pantalla edo arresia egiteagatik, arresiarena egiteagatik. Arresiarena egiteagatik. Baloia gure gana, iaia gure teknikaria Juan Iraola ia kolpatu zuen baloiak. Aldaketak Adrian Sánchez Hernaniko jokalari arroinak zelaia utzi du. Ja pixkana minutuak egiten ari Adrian Sánchez ere. Demoralditxo bat lehen taldearekin mintzat, jokatu gabe egon ondoren.
Daniel Gonzalo Padro 10 minutura bota dute Argentinarra, eta ondorioz aprobetxatu beharko luke Erranik jokalari bat gehiago direla. Belenos 13rekin diardu eta Erranik 14rekin, ea baloiaren jabe eginda Errani erabat, abilezkoen zelaian jokatzeko, orain ala ere, berreskuratu dute baloia Belenosekoek, eta Zangoz defentsa lanetan, albokora, baina ez du atera, eta Anarzelosegi zen hor, eta aitzin pasea, aurrera pasea, egin dio Anarzelosegik. Beraz, markagailuaren inguru hartan izango da uztartze bildua. Gogoratu behar dugu bestalde, lehen aipatu ditugu laguntzaile batzuk, Errani dituenak, pneumatiko uriak ere, hor bertan zelaitik oso hurbil, lantegia, Perfait lantegia, Diatek nolabait lantegi bat beirarekin lan egiten duena, Adarra hornidurak, Ekolan obrak eta zerbitzuak, eta Eher taldeak dira, aipatu ez ditugun, Hernaniko laguntzaileak. Ea pixka detenda dago jokoa, Xabat Roizenea hemen momentuz kanpo ondoan, 10 minutura bota dutelako. Eta zelaia berriro utzi beharko duena, edo utzten ari dena. Inaut Gorostidi kanpon da berriro, minutu hauetan pixkak etenda dago jokoa, aldaketak, kanporatuak, eta hemen bitartean, orain pasada Belenos espaldiko partez, Erraniren zelaira, aipatu ditugun iragarkien parean, Adarra, Urien neumatikoa, Perfait, Ekolan, Obrak, Eger, Biatek, hori denak handira, eta orain berriro sartu da, Einaut Gorostidi, eta orain Leister zelairatuko dena ere, pres baitago jokaldean, no? Alboko sakea, murriztua, murriztu jokalari gutxirekin behinepe, 5 jokalarina jarri dituzte taldeek, baloia hasiera bat nahi dute kontrolatu horiek, baina orain bai, uztartze irekia, eta defensa lanetan hautsi nahian uztartze ireki hori, beste fase bat, aurrelarien talkak, orain baloia jokoan jarriko du Trigok, edo jarri du, eta handiar du jokoak, Erraniren 10 metroko lerroaren gainaldean. Talka eginez behin eta berriro Belenosekoak, uztartze irekia berriro, zabaldu eskuinera, armailan parera, hasiera dute Ignacio Gabriel Poetek egin du pasea, aurrelarien bitartez, eta berriro Zulua egin tarteak, eta hormaren egiteagatik edo pantalla, Arresiaren egiteagatik, pantalla, zigo kolpear Belenosen kontra. Uno y al ratito el otro. No se estorba el defensa para nada eso. Hemen diotenez, Belenoseko zaleek edo bazegoela defentsa horretan, tartetxo bat, nolabait Arresia hormaren egin dutenen artean, defentsan bazegoela tartetxo bat, da ez zela zigor kolpea hori. Bueno, epaileak hala ikusi du, eta defentsa egiteko ez duela trabarik jarri diote Belenosekoek. Izan liteke, segundo batzuk egon izana defentsa horretan, Arresia delakoa egin duten defentsa horretan bazegoela 2 jokalari defentsen artean, tartetxo bat, da beraz, ez zela egokia. Otaegik baloia 2 eskutara, bitartean Hernani alboko sakea atera,
22 metroko lerroan jokaldia Uzartze Laxoaren bitartez, eta badoaz, Erraniarra bultzaka, eta orain eskuinera zabaldu baloia, Pello Perez. Pase politia ederra, eta ensegua, laugarren ensegua gainera, beraz badugu, erasoko gehigarrizko puntua, okerrez banago Mikel Bidegaraik egin du orain bai, naiz eta erdira junden, ez egaletik baino, Mikel Bidegaraik, 35 eta 19 minutuan, Mikel Bidegaraik, eta uste dut ja partida nahiko erabakita utzi duela Mikel Bidegaraik Lapurtarrak. Beste oso gutxi geratzen delako bigarren zatia amaitzeko, partida amaitzeko. Eta jadanik, 13 tantoko aldea dauka, Erranik eta orain erresa dauka jaurtik eta Beñat Arizetak eta baita hagen arteratu ere. Hortaz, 17-23. Lau ensego egin ditu Erranik, gehigarrizko puntua beretzat. Orain galdean osartu da eta Otaegik utzi du zelaia Erraniren aldetik. 39. minutua. Eta Laster egiteko aukera dauka gehigarrizko puntua, ze bost egin behar ditu Erranik, baina ez du denborarik emango. Beraz, 4 puntu izango ditu, sailkapenean, bete delako jada 40. minutua, bigarren zatikoa, eta 2 gehiago egin behar ditu Erranik, besteak baino, kontrarioa baino. Enseguari dagokionez, jakina. Hernaniren alde izango da zigor kolpea. Oso haserre. Belenoseko ordezkariak, laguntzaileak, epailearekin. Eta egokiena isilik egotea, lasai, alboko sakea, eskasa Hernaniren alde, hain justu Hernaniaren zelaiaren 10 metroko lerroan, Induscreen iragarkiaren azpialdean, beti ere erreka aldetik. Momentuz behintzat irabazteagatik 4 puntu, eta horiek ere egokiak izango dira sailkapenari dagokionez, bigarren postuan jarraitzeko, kontuan hartu gabe zer egingo duen, Bizkaia Gernikak. Errani 25 punturekin geratuko da bigarren postuan, eta ja Belenosi 6 puntuko aldea aterako dio. Ez, gaur 21-26, eta Belenosek 14, 12 puntuko aldea. Okerriz bada, bigarren postuan jarraituko du Hernanik fase honetan, eta lehen aipatu dugun bezala, multzo honetako lehenengo bia sailkatuko dira, multzo bakoitza 3 multzo dira, lehenengo bia sailkatuko dira esateko 3. fasea jokatzeko, gehi sailkapen orokorrean geratuko diren 7 eta 8. Haiek jokatuko dute, nolabait esateko 3. fasea partidu bakarrera. Lehen aipatu dizugu, Bizkaia Gernikak bihar jokatuko du, kanpoan, Gamarran, Gasteizen, Gaztediren kontra. Gaztedi indartsu dabil, baina momentu Bizkaitarrak partida bakar bat ere galdu gabe, bihar dute, lehen fasean ez zuten galdu, Erranik irabazi dizioten hemen Landaretokin,
Eta bigarren fasean ere, lehen partida irabazi egin zuen, lehen esan dizugun bezala, gaurko Hernaniren kontrako taldearen aurka, Belenosen kontra, 3:43 nagusitu ziren bizkaitarrak. Partida bigarren zatia hasi zenetik, 43. minutua, eta uste dugu, ez duela askoz gehiago luzatuko, bueno, izan dira etenalditxoak, partidan zehar, kanporatuak, eta olakoak. Izango dira 5 minutu behintzat, seguro luzatuko duela. Hogeita 6 punturekin geratuko da Hernani bigarren postuan. Eta esan dugun bezala, Belenos 3. postuan, Hernanien kontra zigor kolpea orain. Eta Belenos esan dugu 3. postuan geratuko da, baina kontuan hartu gabe, bihar Gaztedi zer egin dezakeen Bizkaia Gernikaren kontra etxean, Gamarran, Gasteizen. Bestetik gaur zein nazioen torneoare jokatzen ari dira, arratsaldean Italiak eta Galesek jokatuko zuten, jokatzeko ziren, eta oraintxe Leicester, Frantziak, Inglaterrak eta Frantziak jokatuko duten norgehiagoka. Horren ondorioz, maila nagusian, Espainiako maila nagusian, ez dute partidarik izango Ordiziak eta Getxok. Eta holera pixka bat, errepasotxoa eginez denei, baina ikus dezagun, beste Belenose aukera ona daukalako, Hernaniren segururretik 5 metrora, luze eskasa eta bikain hartu ondoren, uztartzela esoan, badoaz, ensegua egiteko aukera aparta daukate eta baita egin ere. Baita egin ere, 37 eta 28. Aurrelariek egindako ensegua, eta hauek 3. ensegua egin dute abileskoek. Bueno, aurrelarien bitartez egindakoa. Ea agetaratzea, eta azkenean 37 eta 30. Horrek esan nahi du, defensako puntua lortu dutela Belenosekoek. Fase Belenosek, defensako puntua eskuratu dute. Hortaz, sailkapenari gainbegiratu eman da. Hernanik 25 punturekin, Hernani 25 punturekin geratuko da bigarren postuan. 7 partida jokatuta eta Belenos 15 punturekin, hauek ere 7 partida jokatuta. Gainbegiratu emango digu, lehen zatian nahiko estu aritu dira. Hain justu ere, 16 eta 18 amaitu da lehen zatia, 16 eta 20 barkatu. Hain justu ere, Aimar Gorrotxatik egin du Hernaniren ensegua, lehenbizikoa. Eta lehen ensegua Belenosek Txabezek egin du, ondorioz 16 eta 20 lehen zatian. Bigarrenean, 6. minutuan, 21 eta 20 hurbildu edo aurreratu da Hernani Beñatalizetaren seguarekin. Elosegik 23 eta 20 jarri du, markagailuratu du. 18. minutuan Poetek 23 eta 23ko berdinketa markagailuratu du, baina nahiko azkar Lanartz Elosegik 3. segua, taldearen 3. segua. 28 eta 23, Arizetak egin duen gauzatzearekin 30 da 23, eta 30. minutuan Bidegaraik, Mikel Bidegarai Lapurtarrak,
ezarri du 35-23koa Arizetak gauzatu duena, baina kasik azken jokaldian aurrerarien bitartez, PSek Belenosek 3. esego egin du, eta baita gauzatu ere, beraz, 37 eta 30 amaitu da. PSek Belenosek puntu bat, defensako puntua eskuratu du, eta Erranik 4 puntu. Komentatuko dugu, aipatuko dugu, 14. jardunaldia ere 21ean jokatuko dela, jokalariek elkarre agurtzen dihardute. 14. jardunaldian gogoratu, Erranik kanpon jokatuko dugula, derbia, lehen postuaz jabetzeko, Bizkaia Gernikaren kontra, partida guztiak printzipioz 21ean dira jokatzekoak, bera Donostiako taldeak etxean Gaztedi hartuko du, eta Ourentzek etxean gaur Erranik kontrario izan duen PASek Belenos Aibilesko taldearen kontra. Beraz, hurrengo partida kanpoan eta 2 jardunaldi barru etxean jokatuko du Erranik berriz, 28an Gaztediren aurka, Gasteizko taldearen aurka. Hori gogoratuz, gure partetik, lantalde osoaren partetik, Armendia Kamarak, teknikari aparta Juanan Iraola, argazkiak sartzeko, argazkiak egiten Nekane, eta nolabait ordenagailuan ere lana egiteko, Inigo, gure partetik, ongi izan, eta 2 aste barru arte.